Bueno, Arangoitin euskararen egoera nahiko gordina da. Zergatik, justo da auzo oso erdalduna, gehiengoa emigrantea da, orduan hori dela eta naiz eta gaur egun umeak eta gazteak gehienak eskolatik euskaraz jakin, kalean ez dugu erabiltzen. Ez? Oso zaila da kalean euskara erabiltzea. Orduan hori dela eta erabaki zen orain dela marrurtero erabaki genuen batzuk, zerbait egin behar zela euskara kaleratzeko auzo honetan, gure auzo maite dugun honetan, ezta? Eta orduan hori dela eta hasi ginen talde batzuk elkartzen eta euskal jaia lehengo aldiz botatzen Arangoitin. Horrengo egun urtean ja gutxi gora bera animatuago, gauzak egitu genituen, eta hortik aurrera, joan gara egun batetik bitik, aste osoko edo 10 eguneko jai bat antolatzea. Horti doa euskal jaia gutxi gora bera idei horrekin. Egia esan, 3-4 elkarte gara, ero gehiena parte hartzen dute, eta oso egun politak eta animatuak ateratzen dira. Eta batez ere, bigarren asteburua, izaten delako, hor daukagu larun batez ere, dantzariak, etortzen dira justuko gente hori barramlariak, baskaria dago, erraldoia daude, bukezina izaten da eguna. Amaitzen dugu, normalean olako orkestarekin edo olako batekin, ja nagusintzako jaia egin. Eta igandean, amaitzeko egiten dugu merkatu bat, azoka bat, eta horre egiten da herri kirolak, eta horrekin amaitzen dugu gure euskal jaia. Bueno, Libdaba antolatzea pentsatu genuen 10. urtemuga zala eta zeozer berezia egin nahi genuelako. Orduan, pentsatu genuen helburua zala baldin bazan Euskal Jaiarena Euskara kalean egotea, beste aurrera pausu bat emotea zala elkarte eta norbanakoek, kolektiboak eta bar, danek emotea beste pausutxo bat, eta kalean konpromesu hori islatzea bideo batean. Eta bideo hori pentsatu genuen grabatzea, Libdab moduan, dana jarraian, eta kasu honetan euskaraz bizi nahi dut lelopean. Lelo simplea, baina lelo nahiko adierazgarria, ezta? Orduan, pentsatu genuen Euskal Jaia baino lehen egitea, eta egingo dugu maiatzaren 4an, igandearekin, goizeko 10 hasiko da grabazioa, eta, goiz osoa segurazki luzatuko da. Gure aldetik besoak zabalduta dauzkagula denak etortzeko, eta nahi dugula etortzea guri laguntza bat emanez, euskarari laguntza bat emateko, eta ondo pasatzeko.